14. atala. Bat. Jazarpenik jasanezkero, pertsona orok dauka edozein herrialdetan babesa bilatu eta izateko eskubidea. Bi. Eskubide horretara ezin izango da jo delitu arruntek sortutako auzibideko egintza baten aurka. Ez da, nazio batuen helburu eta irizpideen aurkako ekintzak direla eta ere. Aknur, munduko errefuxiatu eta desplazatuak laguntzeko, nazio batuen erakundeak sortutako organismoa. Aknur, nazio batuen batzar nagusien erabakiz sortu zen 1950-eko abenduaren 14. Aknurri honako ardura hau eman zioten. Bigarren mundu gerrak eragindako hondamendiaren ondorioz, etxerik gabe geratu ziren 1 milioi inguru europar errefuxiatuei laguntza ematea. Ordutik gaur arte, etengabe jardun du munduko errefuxiatu eta desplazatuen alde lan egiten. Aknurren egoitza Geneban dago, Suitzan, eta 250 bulego baino gehiago dauzka munduan zehar barreiatuta. Ni nabilen gobernuz kanpoko erakundeak eta Aknurrek hainbat ikerketa egin dituzte eta konklusio interesgarriak atera dituzte. Esate baterako, errefuxiatuak gehienak planetako lurralde txiroenetatik etortzen dira. Politika nahasma sustela den lurraldeetatik. Indarkeria eguneroko gauza den lurraldeetatik. Hiritarren ongizatea mailarik baxuenean dagoen lurraldeetatik. Langabezia maila altuena daukaten lurraldeetatik. Beste alde batetik, errefuxiatu gehienak jasotzen dituzten lurraldeak, ez dira lurralde aberats industrialak pentsatu ohi den bezala, ez. Errefuxiatuak jasotzen dituzten lurraldeak garapen bidean daudenak dira. Baina kontatzen ari natzaizuen kontu hau guztia, munduko gobernari guztiek ederto dakiten arren, azken urteotan, lurralde aberatsetako gobernuek 11 lege onartu dituzte errefuxiatuak beldurtzeko eta haien etorrera saihesteko. Ba al zenekien munduko errefuxiatuen laurdena baino gehiago Palestinakoak direla? Saharako errefuxiatuek 30 urte baino gehiago egin dituztela Algeriako Tinduf basamortuan autodeterminazio erreferendumaren zain? Munduko errefuxiatuen erdiak baino gehiago aurrak direla?